letra txikiaren garaiak bizi ditugu lagunok. Baina horrek ez du esan nahi amets handiak baztertu ditugunik. Foku aldatu dugu. Ikusi dugu nora eramaten gaituzten lelo arranditsuak. Ikasi dugu iraultza handiek sarri bere baitan gordetzen dituztela zapalkuntza handiek. Ikasi dugu beti handira puztu egitearen eta handikeriaren arteko marra finxamarra dela. Bai, lagunok, burujabetzaren norabideak lehen bezain tinko jarraitzen du. Baina orain, arreta berezi zaintzen ditugu eguneroko erabaki txikiak. Iraultza txiki askok egiten baitute iraultza handi. Bai, bai, Josune, arrazoi guztia okaztu benetan, baina mango izkiaztu bengoz. Eskuratu tripontzia historio sorta eta sartu zuzketan. Guztira, 84.000 euro daude jokoan.